Eta aurtengo ikasturteari dagokionez, esan behar dugu ikastetxe ia guztiak zabalik daudela. Lehenengoak maiatzaren 25ean hasi ziren eta gainontzekoak ondoren batxilergoko lehenengo kursokoak errekuperaketak egiten eta bigarrengo batxilergoko kursokoak selektibitatea prestatzen ari dira. Gu hemen Usandizaga eta Peñafloridako ikasleekin egon gara eta denek esan digute gustora daudela itzuli direlako. Une honetan buruan selektibitatea besterik ez dute eta hori ahalik eta ondoen prestatzea da helburua. COVID-19 errespetu handiaz eta batzuk beldur pixka batekin ere bueltatu dira. Beldurre ematen du ezagik. Batxilergoko bigarren mailakoak bueltatu dira selektibitatera begira zalantzakalik eta ondoen argitzeko. Entzialki gelin dezakezu galderak, orduan erresagoa da eta betu. Bizkaiko Lauro ikastolan autobusean sakabanatuta datoz, ondoren ilaran sukarra neurtu eta klaseratuaz. Oso raro, ni sartu nintzenean, ez nuen zertarako espero. Ikastetxe honetan erreformak egin dituzte, hormak eta panelak lekuz aldatu behar izan dituzte ikasle kopuru berdinak gela bakoitzean mantendu ahal izateko eta hortaz gainera seinalizazio berezia jarri behar izan dute ikasle eta irakasleen joan etorriak bideratzeko. Garrantzitsua zelako guretzako azkenengo errepasoa, azterketa finalak, zalantzak argitzea, eta useko frogaren prestakuntza hemen bertan eman alizatea. Orduan gure ikaslegoaren gehiengoa. Hemen batxilergoko bigarren mailako ia ikasle guztiak daude. Lehen ez bezala, orain ikasgai guztiak gela berdinean egiten dituzte. Elkarren gandik aldenduta eta bakoitza bere maitik mugitu gabe. Eta ez gara hortik mugitzen, ordutegi osoan. Baita ere, heldutasun maila bat behar dugu, ze azkenean klase virtualak egiterako orduan, zuk jarri dezakezu hor pantalla eta ezer ez egin. Etorkizuna eta osasuna daukate jokoan, nahikoa arrazoi guzti hau serio hartzeko.